Arratsaldeon, Jokin Mujika naiz, eta seigarren entregarako ari naiz bideo hau egiten. Seigarren bidalketarako ebaluazio estrategien evidentzia. Lehenengoa lorpen adierazletan, lehenengoa martxa jarritako tresna digitala da hemen daukat, aurre ebaluazioa, hemen Google Forms erabiltzen duen, eta erantzuna da, ikusten dezute, hemen ikusten dela bere emaitzak eta abar. Honekin lortzen dugu Google Forms bidez momentuko emaitzak eta beraien datuen geroko gestioa. Ondoren, bigarrena eskatzen diguzuena da martxa jarritako tresna ebaluazio formatiboa, nola egiten dugun ebaluazio formatiboa bat. Kasu honetan egiten dugu ebaluazio formatiboa Google Classroometik abituta ez dugu Google Classroomen egiten ebaluazioa. Baina bai jartzen dugu enuntziatuan bertan Google Docs erabiliaz, erabiltzen dugu hemen kalifikazio partziala, hemen jartzen ditugu nola ebaluatuko dugun, hemen bete beharreko eta entregatzeko dokumentuak, eta behin hori denak entregatu dituztela, hau ere elkar banatzen diegu, nola ebaluatu diegun beraien eta hemen ja nota jartzen ditugu, lehenengo erronkan, hemen ikusten den bezala, hartzen ditu hauetatikan eskema elektrikoak hartzen dugu Google Classroomen entregatuta daukagun Google Classroomean entregatuta daukagun hemendikan hartzen dugu, ikusten dugu zein dagoen entregatuta, hartzen dugu beraien grafzeta adibidez, eskema atxua dela, eta hemen erronkan ebaluatzen dugu hementxe, terrest jartzen dugu nota totala eta lehenengo ebaluazioa, ebaluaketetarako eta gero zeharkakoak ere hemen jartzen ditugu, ebaluaketetarako Google Docs hau erabiltzen dugu. Orain behin hori esan da, orain hirugarrenakin pasatzen naiz, eta hirugarrena da landutako proposamen osoan zehar feedbacka emandako erabiliko diren plataforma. Hemen ere erabili dut Google Docs baino gero Google Classroom ere erabiltzen du, bi ariketa egin ditut, batean errepikatuta eta bestean gabe. Batean da feedbacka ikasleek nerekiko, erronka bukatu ondoren emango liratekena, eta bestea da guk ikaslekiko bidalitakoa. Guk ikaslekuri, esan dago bezala, bigarrenari ditxoen, egiten dugu Google Forms baten bidez, interesgarria iritu zaien ikusteko, beraien erantzunak, eta ondoren hemen bai Google Classroomaren bidez, komentarioak ezarririk hemen adibidez. Hemen komentario bat idatzi ahal izango genuke, ondo egina, eta ondoren hau egin dokumentu bakoitzan horrelako feedback txiki bat eman da, kalifikazioa jartzerik edukiko genuke, feedback eman bezala, eta hemen komentario txu bat. Deabol berri eman, eta ikasleari ailegatuko litzaioke feedbacka. Espero dut honekin nahiko izatea, eta bukatzen dut grabazioa. Agur!